Kaixo, bideo honetan azalduko dizuet zelan eman izena lanbiden. Horretarako zabalduko dugu beste fitxa bat eta ipiniko dugu lanbideren helbidea. Lanbide.eus. Behin, lanbideren webgunean sartuta, klikatuko dugu hemen nire lanbidenet espazioa. Hemen azaldu behar dutzuet gauza bat oso garrantzitsua dana. Eta gomendagarria dana. Lanbiderekin zure izapideak egiteko, zure gestioak egiteko, bi modu daude. Bata online eta bestea bulegora joan da. Bulegora joateko ordua eskatu behar da, eta ez da gauza errezak egiteko ez da oso eraginkorra. Beraz, ni gomendatzen dizuet online zuen gestioak online egitean. Baina, online egiteko modu errezena nire lanbideneten identifikatzeko da bakua izatea. Bakua da zertifikatu digital bat, Eusko Jaurlaritzak ematen duena, eta hori beste bideo batean edo beste leku batean azalduko dizuet, baina bakua gomendagarria da lanbiderekin lan egiteko. Holan ekiten duzu bulegora joatea askotan. Baina dala, hemen azaldu behar nizuena zen, zelan emon alta lanbiden. Orduen, hemen dago esteka bat esaten dagoena. Ez nago lanbiden erregistratuta eta alta eman nahi dut. Hor klikatu behar duzue lanbiden alta emateko. Da hemen azaltzen dizue, nik lehen esaten dizuena, bai, zehatzago bakua behar dala online inskripzioak egiteko, eta edota zure bulegora joateko, hemen daukazue zelan egin eskaria, zita previa delakoa eskatzeko. Bueno, gogoratu, guk momentu honetan gure dugu gure izena eman lanbiden, beraz, hemen dekogu botoi bat jarraitzeko, esplikazio hau edo azalpen hau irakurri eta gero, ematen diogu klik hemen, baimena ematen diogu datuak lanbide kudeatzea, eta ematen dugu jarraitu botoian. Eta ikusten badozue, hemen dagoeneko ja eskatzen du bakua. Orduen, bakua ez badaukazue, ezin duzue jarraitu alta ematen. Nik badaukadanez, sartuko dut bakua. Behin identifikatuta bakuarekin, formulario pare bat osatu beharko dituzu zure datuekaz, eta altan emonda egongo zara, hau zetarako egiten dugu gauza bireko. Bata, lanbiden izena emonda bazagoz, lanbideko lanpoltzan eta ikastaroetan eta parte hartu ahal izango duzu, eta bestalde, behin praktikak egin eta gero, enpresak kontratu bat egin nahi badizu, eskatuko dizu, demandante de empleo moduan egotea lanbiden. Orduen, hori oso importantea da eguneratuta izatea.